Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Bueno, Gabon den hori, uste dut dana gaudela eta hasteko moduan gaudela, beraz, Jose Luis, nahi ezunean. Konforme, Gabon, gaiarekin hasiko gara, gaiekin, eta lehenengoak honela dio. Bat, ondorengo aktak onartzea. 2015ko abenduaren 29ko Izko osoko bilkurakoa. Badago zerbait esatekorik, onartutat emango genuke, 2016ko urtarrilaren 26ko Izko osoko bilkurakoa. Beraz, onartutat emango ditugu biak, bigarrena. Alkatetzako dekretuaren berri ematea. 2016ko urtarrilaren batetik 31-ra. Bueno, denoidi pasa zaizue, beti bezala, zerrenda, laburpen txiki batekin, eta jakinaren gainean zaudete. Zerbait gehiago nahi bali maizute jarri, arlo bakoitzean, o kontu hartzailetzan, o idazkaritzan, emango zaizue. Adierazpen gehiago. Hirugarren gaiarekin, honela dio, Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zuteneko 40. urteurrena dela eta adierazpen instituzionala. Eta honek honela dio. Gaur, 2016ko otsailak 27, 40. urteurrena betetzen da Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zela, eta Tolosako udalak bat egin nahi du gertakari historiko horrekin eta beste urte batez ere garbi erakutsi nahi du Saharar herriarekin duen konpromiso tinkoa. ACNUR, Nazio Batuen Erakundeko Errefuxiatuen Agentziak, salatu zuenaren arabera, Saharar errefuxiatuen kanpamenduetan 2015ko urrian eroritako uholde euriek 90.000 lagun baino gehiagori eragin diete. Hauetako 25.000 personek etxea galdu dute eta jakirik gabe geratu direlarik. UPV Euskal Unibertsitateko Egoa Institutuak eta Arantzadi Zientzia Elkarteak Euskal Fondoaren sostenguarekin burututako hainbat ikerkuntzak froga berriak ekarri dituzte Marokoko gobernuak Saharar herritarren artean egindako bortxazko desagertzeei eta bombardeketei buruz. Ikerkuntza horiek gainera, baliagarriak izaten ari dira Saharar herriaren aurkako genozidioagatik jarritako kereilaren ikerketan, eta egia, justizia eta ordainketa lortzeko eskarietan. Hori guztia dela eta Tolosako udalak ondorengoa adierazten du. Bat, berretsi egiten du Rasdeko gobernu legitimoa eta fronte polisarioa errekonozitzen dituela. Eta behin berriro aldarrikatzen du Saharar herriak legez duen autodeterminatzeko eskubidea. Era berean, Espainiako gobernuari eskatzen dio, eman dizaiola estatus diplomatikoa fronte polisarioaren Espainiako ordezkaritzari. Bera baita, Saharar herriaren ordezkari bakar eta legitimoa, Nazio Batuek hala aitortua. 2. Espainiako gobernuari eta nazioarteko komunitateari eskatzen die, bultza ditzatela beharrezko ekimen politiko guztiak konponbide zuzen eta behin betiko bat erdiesteko. Erreferendum baten bidez, Nazio Batuen ebazpenaren arabera. 3. Marokoko agintariei eskatzen die, bertan bera uz dezatela, giza eskubideen alde diharduten Saharar aktivisten aurkako jazargoa, Saharar preso politikoak aska ditzatela eta argi dezatela desagertutako 400 Saharar baino gehiagoren patua. 4. Espainiako estatuari eskatzen dio, har dezala bere gain duen erantzukizun historikoa, aktiboki lan egin dezala Europar Batasunaren barruan eta aprobetxa dezala Nazio Batuen Segurtasun Kontseiluan dagoela. Minurtzori luzatu dakion Mendebaldeko Saharan giza eskubideak zaintzeko emana duen agindua. 5. Berretsi egiten du bere konpromisua lan egiteko bai Tindufen, Algeria, babestuta dauden errefuxiatu kanpamentuetan, bai Marokok legez kontrako okupatutako lurraldeetan, euskal gizarteak
Saharar herriak bere askatasunaren alde daraman borroka zilegiari ematen dio sostenguaren erakusgarri. 6. Bene-benetan eskertzen du Euskal Herritarren lankidetza interesgabea eta eskuzabaltasuna. Hori esker aurrera eman daitezkelako Saharar herriarekiko lankidetza proiektuak. Hala nola, Euskal Elkartasun Karabana, Oporrak Bakean eta abar. Hau da, aurkeztu den adierazpen instituzionala o mozioa. Bai, arratsaldeon, bakarrik esateko bat gatu zela adierazpen instituzional honekin eta baiezkoa emango diogula. Testua jartzen bezala, badira 40 urte mendebaldeko Sahara Espainiar Estatuak abandonatuta utzi zuela, eta oraindik orain deskolonizatzeke dagoen territorio ez autonomoa da, eta gainera Marokok okupatua. Nahiz eta 4 hamarkada hauek pasa, Saharako Errepublika Arabiar Demokratika aldarrikatu zala, eta 80 estatu baino gehiagoren aitortza izan, Saharar herriak okupazioa sufritzen du eta giza eskubideen etengabeko zapalketa, torturak, bortxazko desagertzeak, erailketak. Eta aurreko alditan esan bezala, Espainiar Estatuak 4 hamarkada daramatza beste aldera begiratzen eta bere erantzunkizuna alde batera uzten. Eta bitartean noski, milaka eta milaka sahararrak, bai lurralde okupatutan da baita kanpamentuetan ere, herri aske baten bizitzeko borrokari tinko eusten diote. Eta zentzu honetan guk EH Bildutik, aurreko urte guztietan bezala, gure elkartasunik beroena eta indartsuena helarazi nahi diegu eta borroka horretan bidelagun izango gaituzela adierazi. Eta zentzu horretan, hor testuan aipatzen den bai Ego Institutoa eta Arantzadi Zientzia Elkartearekin batera indako ikerketan, aipatu aurreko legealdian Tolosako udalak diruz lagundutako ikerketa bat izan zala. Zentzu hortan, gaurko mozioari aldeko bozka emango diogu. Halare, ez nuke aipatu gabe utzi nahi, ze oso ondo dago mozioan zioetan aipatzean hortan Espainiar Estatuari bere erantzunkizuna eskatzea, Nazio Batuei ere erantzunkizuna eskatzea behin betiko soluzio justu eta behin betiko bat ematea, baina era berean Eusko Legebiltzarrari ere eskatuko nioke Marokorekin dituen harreman diplomatikoak eten ditzan, ze ez baita posible alde batetik Sahararen aldeko mezuak ematea, eta zentzu berean Marokoko Unibertsitatean 2 gazte saharar erail ondoren, 2 egun ondoren, Eusko Legebiltzarreko lehendakariak Marokoko Unibertsitateko 2 erretoreri harrera egitea, eta zentzu hortan hurrengo egunean Marokoko konsulari ere harrera egitea. Ez da posible 2 jarrerak izatea. Beraz, bakoitzak izan ditzala bere ekintzen erantzule izan dadila eta arditzala bere erantzukizunak. Tamalez esango nuke urtez urte onartzen dela Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoak aldarrikatzen duen mozioa, horrela eskatzen digute Euskal Fondoaren bitartez, Mendebaldeko Sahararen aldeko mozio hau aurkeztea, ezta? Bereziki eskatzen da, eta horrela egiten da urtero, giza eskubideen errespetua, eta euren etorkizuna erabakitzeko libre izan daitezela aldarrikatzea, behin eta berriro. Aurreko txandan, Hasana Aliaren auzia izan genuen hizpide, eta bere asilo eskaera zeinek Espainiako gobernuak ukatzen zuen momentu horretan. Aurten urrian izandako uholdeak aipatzen dira mozioan. Uholdea hauen berri izan genuen Tolosaldea Sahararekin elkarteak aurkeztu zuelako hango egoeraren larria. Orduan, Tolosan musika emanaldi bat antolatu zen herritar eragile batzuen bitartez, Erkausian, uholdeak eginiko kalteak konpontzen laguntzeko eta udalak ere bere baliabideen arabera diru ekarpen gehigarri hori egin zuen egoeraren larritasuna leuntzeko asmoz. Ostegun honetan, osoko areto honetan bertan, eskualdeko alkateen bilera bat egingo da Oporrak Bakean programaren inguruan hausnarketa bat egiteko, eta ostiralean, Tolosako udaletxeko zinegotzi, Tindufeko bidai instituzionalean parte hartuko dute. Beraz, mozioan adierazten den bezala, lankidetzan jarraitzeko asmoa berresten dugu, eta mozio hori baiezkoa emango dugu. Beraz,
Mozioan alde daudenak, altxa ezatela eskua, beraz, onartutzat emango nuke hau batez. Eta hurrengo gaiarekin jarraituz, laugarrenak honela dio. Korreskales prekarietatearen aurkako korrikari babesa emateko adierazpena. Korreskales, 2016ko otsailaren 18tik oitabira Bilbo eta Bartzelona lotuko dituen prekarietatearen aurkako korrika da. Telefonika Movistarrentzat lan egiten zuten tekniko, autonomo eta azpikontratatuek eginiko 80 eguneko greban du ekimen honek abiapuntu. Egun, Korreskales elkar laguntzeko proiektu sozial, ekonomiko, kultural eta komunikatiboa da. Ibilbidean zehar, duintasunaren aldeko dokumental bat grabatuko da. Eta bertan, kapitala metatzeko eskubidearen ondorioz, beste askok bizi behar dugun egunerokotasun prekario emozional eta materiala jasoko da. Guzti honen helburua da, oinarrizko lan eskubideen alde lan egiten duten kolektiboentzako elkartasunezko funts kooperatibo bat osatzea. Hala, gure bizitzen gain erabakiak hartzen dituztenei aurre egiteko bitarteko bat sortuko da. Eta helburu hau posible egiteko 70.000 herritar eta elkarteren parte hartzea bilatzen duen aurrekaririk gabeko crowdfunding dinamika jarriko da abian. Movistarreko langileek abiatutako ekimen hau herri, auzo eta hiri mailako elkarte, eragile eta herritar askoren babesa jasotzen ari da. Herrien arteko elkartasuna, langileen arteko elkartasuna dela ulertzen duten elkarte, eragile eta herritarren babesa. Tolosaldean ere, egoera prekarioan ari den langile asko dago. Prekarietatea egiturazko arazo bihurtu da. Duela urte batzuk, emakume, etorkin eta gazteengan lokalizatuagoa zegoen arren, gaur egun, edozen langile egon daiteke prekaritate egoeran. Dagoeneko lanpostu bat edukitzea ez baita pobreziatik ateratzeko bermea. Langileen lan baldintzak okertzen joan dira urteen poderioz, aldian aldiko lan erreformak tarteko. Denbora laburrean ikusi dugu nola lanaldi osoa dagoen jende askok 1.000 eurotik dezente behera kobratzen duen eta nola ari diren langileak enpresa berdinetan, baldintza ezberdinetan lanean. Horrek zatiketa areagotu eta langileen antolatzeko gaitasuna ahuldu du. Egoera horri buelta emateko abiapuntu izan daiteke Korreskales lasterketa, langileria berrantolatu eta batasuna berreskuratzeko. Testu inguru honetan, Tolosako udaleko EH Bilduko udaltaldeak honakoa proposatzen dugu. Tolosako udalak Korreskales prekaritatearen aurkako korrikari babesa adieraztea. Tolosako udalak Korreskales ekimenaren baitan egiten ari diren diru bilketan 200 euroko ekarpena egitea kilometro bat erosiz. Tolosako udalak kontratu eta konkurso publikoetan klausulo sozialak indartzeko eta hauen jarraipena egiteko konpromiso hartzea. Tolosako udalak prekarietatea sortzen duten enpresekin dituen harremanak berraztertzea. Hau da, adierazten dena mozio honetan. Testuan agertzen bezala, atzo otsailaren 22an amaitu zen Korreskales Bartzelonan, 5 egunetan elkartasunez beteriko 800 kilometro eginda. Abia puntua Movistarreko azpikontratek iaz eginiko 3 hilabeteko grebaren ondoren euren egoera salatzea izan arren, gizarte osora pasada aldarrikapena. Izan ere, azken 30 urtetan, enpresa handi zein zerbitzu publikoek azpikontratatutako enpresa sare handia sortu dute, eta lan bera egitearen truke baldintza ezberdinetan daude langileak. Horri gaineratuz, aipatzean bezala, aldian aldiko lan erreformak, langileen lan eta bizi baldintzak okertzea ekarri du, eta era berean antolatzeko gaitasun hori ahultzea. Beraz,
Korreskales bezalako ekimenak balio dezatela prekarietatearen aurka eta duintasunaren alde modu kolektiboan borrokatzen hasteko. Bizitza duin eta justuagoa lortzeko eskubide eta baldintzak erdietsiz, elkarri lagunduz eta elkarrekin. Zentzu honetan, EH Bilduk bat egiten dugu mozioarekin, guk aurkezten dugu, eta udalari dagokionean alde honenean, batzordetan, aurretikan ere klausula sozialen gaia pasada osoko bilkura honetan, beraz saiatuko gea horren gainean egoten, eta noski beste alde batetik azpikontratutako enpresen egoerak aztertzeko eskatzuko genioke udal gobernuari. Bai, askotan aipatu izan da krisi ekonomiko egoerak ekarri dezakela prekarietate egoerak hainbat enpresatan, ezta. Adierazpen instituzional hau batzar nagusietan onartua izan da, nik uste dut alderdi guztien adostasunez gainera eta aldarrikapenarekin guk ere bat egingo dugu. Beraz, bozketa jarriko genuke, mozio honen alde daudenek, altxa dezatela eskuan, beraz, onartuta emango genuke, hau batez. Eta hurrengo gaiarekin jarraituz, bosgarrenak honela dio, zinegotzi baten kargu uztearen jakitun izatea. Honi buruz, denok zute, hor gainean, nola Ignacio Asensio Bazterrak, Jose Ignaziok, kargu uzteko eskaera egin du, orduan jakitun bezala zuen gain ustea, bere uste hau. Hilabete pasako dugu, urrengoa nola bat zehatzeko, nola Madrid eskatu behar dugun, izendapena, kredentziala luzatzeko, pentsatzen dugu urte bukaerako, hileko martxoko hilen bukaerako plenorako egotea hemen izendapen berria egiteko kredentziala. Besterik gabe, ez dakit zerbait esan behar dezuten. Eta baldin bada minutu bat bakarrik. Bakarrik esateko, zinegotzi kargu uste honetan, bintzat eskerrak eman. Bai Tolosa guztiei, baita udaleko langilei, nirekin izan dezuen pazientzia eta jarrera bintzat, eta beste alderdiko kidei izan dugun zintzotasuna gure relazioetan, ez? Eta baita ere gogoratu nahi nituzke, gaur gure artean ez dauden eta zinegotzi izan diren bai Miren eta bai Joselu. Eta azkenik esan baita ere, nire ordez Cristian Fernández hartuko dela, hemen dagoen gaztea. Eta ziur nago ordezkaritza lanak ni baino hobeto egingo duela, ez? Eta suertean guztioi eta mila esker, benetan. Eskerrik asko, Jose Ignacio, lehenik eta behin. Ia 5 urte izan dira, elkarrekin lanean hemen, eta beste txontako hainbat gelatan, batzutan adoz, beste batzutan desadoz, normalan bezala. Bestela ezinak alderdi desberditan egongo, eta beti estimatu dugu indituzune ekarpenak, eta indezura alegina aurreko legegintzaldia gure gobernu lana hobetzen saiatzeko, eta ikuspi hortatik eskerrak berriz ere, eta hain daukazun kargu horretan, asma ezatzula Gipuzkoarrontzat ondo eta oki lan egiten, gure provintzia eta ruraldea hobea izan da etorkizunean, jasangarriagoa, berdeagoa eta ekologikoagoa. Bai, Jose Ignacio, guk ere sumatzen genuen zure diputatu izendapenak ez zizula denbora gehiegi utziko zinegotzi ordezkariak eskatzen duen denbora eskaintziko baita ere udaletxeari, baina bai eskertu hilabete hauetan egindako lan guztia, badakigu zinegotzi ez izanagatik ere herritar bezala ekarpen egiten jarraituko dezula, eta zorte onena opatu zure ibilbide horretan. Hurrengo gaiarekin orduan, jarraituko genuke, dena jakinaren gainea zeate, Jose Ignazionen bajaren, eta jarraituko genuke azken gaiarekin, 6. honek honena dio, galderak eta eskaerak. Badago? Nik komentario bat, zaidan galdera gogoeta bat, egia da dorzen erdi pleno inguru damakizkura pixka pasatxo, eta,
aurrekontuena izan ezik hor mamitxoa izan zala, badokagu pixka bat sensazioa, diala kontu ematea, adierazpenak daukaten garrantzia ukatu gabe, eta gehiago esango den, nik uste pleno batzuk ere monografikoak izan beharko luekela gaiaren garrantzia hartuta, baina badaukagu sensazio bat, ez dakit mamigu txikoak ote diran. Orduan, jakinaren gainean, oraindik, ez dakit jarrodajea eukita beharko genduke, baina da sensazio bat, 5-6 puntu eta oso, ez dakit nola, ez dakitela zenbateko mamia daukaten pleno hauek eta horren inguruko gogoeta bat, bintzat mai gaineratu. Eskerrik asko. Dakizuten bezala, oso ondo dakizuten bezala, osoko bilkuran pasatzen diaren gaiak dira osoko bilkuraren eskumenekoak direnak. Horrek ez du esan nahi udalak bere dinamika gelditzen duenikan. Badira beste hainbat gai, gobernu batzordean pasatzen direnak, eta beste hainbat eta hainbat bai batzorde informatiboetan, ez? Kontutan izanik gainea, otsaila dala urteko hilebeterik motzena, tartean gainera inauteriak izan ditugula, otsailean horri balimada ardura ez da udala geldirik egon, hilabete honetan Tolosako hondakin bilketa sistemaren aldaketa gauzatu da, Berazubiko horma margotzeko prozesu parte hartzaile bat jarri da abian, atzo bertan eskualdearen bideo promozionala aurkeztu genuen Tolosaldea garatzenen, merkataritzarekin akordio marko bat landu da, baita hitzarmen batzuk ere atzo bertan batzordetik pasazinenak, ekintzaile berria daude Liderrin, enplegu programarekin lanean ari gara, pobreziaren diagnostikoa egiteko harremanetan gaude Deustoko Unibertsitatearekin, plan estrategikoa garatzeko partaidetza lanketa eta metodologia lantzen ari gara partaidetza eta gardentasun batzordean, Foru Aldundiarekin bailerak egin dira hilabete honetan, baita ere Eusko Jaurlaritzako partaidetza zuzendariarekin egon garan bertan Gasteizen, berdintasun batzordetikan martxoaren 4 egiten dan sensibilizazio kanpaina astean lanketa hori eginda baita ere otsailean, protokolo maila egonda, hezkidetza maila egonda, eta hainbat gai landun dira hilabete honetan, hori balima da zuen ardura ez dago udaletxea geldirik. Hala ere, aurreko urteko otsaileko osoko bilkura gai zerrenda begiratu ezkero eta aurrekoaren aurrekoa ikusiko dezute gaurko zerrendarekin ez dagoera alde handirik. Alde bat bai da martxoaren 4ko adierazpen instituzionala otsaileko osoko bilkuraren gai zerrendan egoten zela, aurten sailetik eskatu da ezohiko osoko bilkura bat antolatzea gaiari garrantzi berezi bat emateko, eta hori horrela egingo da. Martxoaren 2an egingo dugu osoko bilkura, martxoaren 4ko adierazpen instituzionala onartzeko eta horren inguruko gogoetak osoko bilkura honetan egiteko. Nik pertsona dekarniko nuke gogora, asteburu honetan zakite zuetako batzuk edo ez, baina kalean ibiltzen balin bat zineten eta kale eta herri mugimenduko kide eta mugitzen den orok ezagutzen zuen Martin Maintxo hiltzaigo asteburu honetan. 14 auzo-elkarteko kidea, Tolosako babarruna urtetan landu, garatu, sustatu eta langile borroka ezin bat edo neka ezin bat, sindikalista, elkarrin bakegintzan lan egintzuna, eredua gauza askotan, lagun bat, urte asko osasunara oso ondo etzaukela burrukan jarraitu duna, eta zentzurtan bintzat importantea iruditzen zait gaur bere aipamena ona ekartzea, pertsona gutxi daudelako eta gehiago bemarko lukete herria horren beste maite eta herriaren gatik horren beste ematen eta eman dutenak. Beraz, zer gutxiago, gu guztiok herritarren ordezkari garen neurrian, olako borrokalari ernegatu baten aipamena ona ekartzea baino. Egia da bat egiten dugu Ibaiek egindako esandako hitz horiekin eta baita ere luzartu besarkada handi bat bere senitartekoei. Beraz, besterik ezean, bukatutzat, emango litzateke pleno. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.